Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Hemen gaude 5. egunean gaur. Bazkari herrikoia eta gero bingo travestia. Ea nola dagoen giroa. Topera seguro! Bueno, hemen gaude Bazkari herrikoian eta kuadria nahi du xaloan atera, ez da? Zu ez, zu bai. Zer modu zaudete, zer modu San Fermina? Oso ongi. Zer duzu, entzalada... Entzalada eta paella veganoa. Paella veganoa, naiz. Guztiek veganoa edo... Naiz ez, pixka bat behartutak, Pixka bat behartutak? Ez duzu guztoko paella... Bueno, bera ez ditu guztoko hilarriak. Baterez. Baterez. Eta zer ba veganoa? Bakarrik zegoen veganoa? Bai, ezakizu guratzen dut, ez egiteko bi paella ezberdin, pues egin dute veganoa... Inklusiboa izateko? Bai, zuratzen dut baiet. Oie, pues ongi iruritzen zait, Ostrea izoitea eta kopatxoren bat eta botako dugu. Osa, baduzue postre eta kopa iez hartuta? Bai. Zu zara ere katalana? Sí, bai. Bai, hori, bai badakizu zaten. ¿Qué dice? Bai. Bai, hori da. Orduan, ze kopa hartuko duzue, a ber, ze kopa? Patxarana, beti patxarana? Beti. Patxarana. Nongoa izarete zuek? Iruña aldetarrekoak. Guztiok aldetarrekoak. Eta segarri zaute katalan batzuen ondoan? Ekarri ditu zuen handik? Ma eta dira. Zerama eta zurama? Lagunak dira, beti dane. Neska laguna! Ez. Ez dira neska lagunak, herriko lagunak dira. Orduan, gonbiatu ditut nire etxera, eta hori da nire lehengusua, baina frantsesa da, Baionakoa. Baionakoa ba, orduan euskaraz jagian bai, ez? Pixka bat egiten duzu, euskaraz? Euskaraz dakizu pixka bat? Bai. Baionakoa zarazu? Bai. Eta zer modu San Ferminak? San Ferminak ondo? Bai, sí. Eta Baionan badituzu San Ferminak. Baionan ere daude San Ferminak, ez? Sí. Eta noiz dira? Le prochain semaine. El fin de la semana? Bayona, sí. Urrengo astean dira Baionakoak. Oui. Bai. Oso ongi. Bueno, primerako elkarrezketa izaten dugu, xaloan, multiculturales. Hemen daude biltzen, begira. Hemen biltzen movida. Ez du atera nahi, ez da? Ez du atera nahi, lotxatia da. Ez du atera nahi. Bueno, eta orduan, zein da gaurko plana, hemen Bazkari herrikoia, kopa batzuk, eta gero bingo travestia dagoela entzun dut. Non, hemen? O plazan bingo travestia, ez da? Bai. Albina eta Divinarekin. Ezakin nortzuk diren. Zakizu nortzuk diren? Ba, dira, las mejores. Oregon gara. Nik uste ere egingo dudala boletotxo bat. Igual bingo kantatzen dugu. Hori da, gian bai. Siesta bota beharko dugu, ¿Cómo que siesta? Zuduko zu kristonen energia. Ezakit. Strepsils kondidokaina hartu behar duzu. Strepsils, ahotxarako, strepsils. Ulertuz kokaina. Kokaina? Lidokaina. Vale. Ez, hemen, ez dute, ezer promozionatuko, koitzan nahi duena, baina ni lidokaina, ahotxarako lidokaina. Hobeto, bai. Bueno, hemen ditut, Oiek, strepsils. Ez dira strepsils, ez dakit zer den. Bukomax uste dut. Bukomax, lidokainarekin. Boiz oso ongi, eta zein da zure gauzari guztokoena San Ferminetan? Diana. Venga, nos haremos un poco. Venga. Lol. Oiek zer dira, Dianak?
Es la sexta. Diana, la estamos preparando un poco. Prestatzen nahi duzu, Diana? Bai. Eta nola, Diana? Egin behar da horrela? Lo. Ez. Uxue, zu aldi mazara Diana izako fanak. Nola txiko da, a ver, equipo. Oye, primeran, a tope, gora San Fermín. Gora San Fermín. Ez da zuzenean, bidaterako da. Zure amatxi, zure mama, guztiak ikusteko. Ongi pasa, cuadrilla. Demostración paella veganoa. Buena cuadrilla, zer moduz San Ferminak? Oso ongi. Ongi gustora? Super gusta. Gaur Baskari herrikoia eta gero zer dago gaur? Pues, herrian zeitzia, jorgan. Gaur dago bingo travesti oso dagoela, Bai, enteatu gara. Joango zarete? Bai. Gustoko duzue? Bingo zaleak zarete? En plan, amuña modukoak? Tokatzen baldin bai. Claro. Habrá que hacer alguna trampilla, Egiten duzue trampa? Zein dira trampa? Porque bingoan zaila dira trampak egitea. Atea bino lehenan nik linea inakat. Zurua. Ostras, hori ongi legoke, Eta gero, karo? Ba, igual, orgoian daudenak igual zirak konteratzen, Así que, zu saiatu. Ni behintzat, noizbait organizatu dutenean, kontatu gutxitet. Jende bingo aterri merda. Karo, bai, bingo bat duzu o non? Kuadrillako jorgetako. Bingo musikala. Bingo musikala, kuadrillako juergan? Hau eta ni? Zeba, etxean nagola eta ez nagola bingo horretan, ke guai, eta zu kantoratzen duze, etxean edo? Ez, sozian tala. Ze guai, nongo zarete? Ni oi hartzarra. Eta zuek gainontzekoak? Hemengoak. Iruña, ni Gasteiz. Gasteiz? Haukatzen nahiko mixi, interesgarria. Ze karreran edo etzagutu zineten? Bueno, lanean, eta... Lanean, claro. Oye, pues oso ongi, pues gonbidatu urrengoan bingo horretara. Bino linea lehenengoa, Lehenengoan, claro, nila ikasi dut. Oye, ongi pasan, eskak. Ongi pase agura. Berdin. Agur. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa. Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantai ez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com. Zemo San Ferminak? Oso ongi gatuta ja, bai. Hombre, 5. eguna ja, pixatzen da. Bai, gainera lan egin dut goizean, beraz... Mereziu deskantxo bat, baina ez daukat denborarik deskantzatzeko. Gero duzue batukada gaur? Bai, 6etan ateratzen gara de la Plaza de los Ajos, beraz... Osa, hemendik? Bai. Eta bingo trapezia lehenago da edo? Lehenengo bingo trapezia gero zuek edo nola da asuntua? Ustut lehenago dela, Bai, bingo da lehenago, da gero gu. Pues maravilla, eta zaizarete jaten? Ba, jandugu entxala eta paella. Eta oso goxia zegoen, eta orain sorbete. Sorbete duzu? Bai. Eta hor zer dago pitxerro horretan? Ba, ustut ura dagoela, zakit. Ura? Urik beraz, suposatut ura egongo dela. Aten duzu ez, begira, falta da. Ba, edan duzu ura oso ongi,
Eta nola antolatzen zarete batukadan? Osa, beti joten duzue hortik edo? Bai, bueno, San Ferminetala ateratzen gara 3 egunetan, eta bihar ere ateratzen gara, gaur 6etan, eta bihar ere 12etan, da gero 6etan, berriz. Ostras, bihar doblete? Bai, bihar, eta gaur doblete izan dugu ere, ni ez naiz egon goizean, baina goizean jo dute 12etan, bai. Eta nondik ateratzen zarete normalean? Beti leku beretik edo? Leku gaur atera gara goizan Gaiarretik, eta arratsaldean ateratzen gara de la Plaza de los Ojos. Eta bihar Gaiarretik 12etan, eta arratsaldean Txirrintxatik 6etan. Eta entzaiatzen duzua urtean zehar edo ez? Bai, entzaiatzen dugu biegun, astean, urtean zehar, antxoainen. Batu izkiate horrelako gesto batzuk horko hiek? Eblan, aupai, grabatu nahi duten, que ni antxoengoa naiz orduan. Claro. Antxoengoa za orduan hau pantxoain. Hau pantxoain, logiko, bai. Eta guztiak, hemengo guztiak jotzen duzue batukadan? Ba, kamiseta mora dugunak, bai, gaur bai. Jarri du kamiseta moratua, bagoita beltzak, beste guneak egin genuen beltzarekin, horre aldatzen dugu pizka bat. Claro, izerdia eta ez geratzeko... Bai, garbitu behar dira, orduan aldatu behar ditugu. Bai. Eta gustoko duzue batukadan jotzea? Asko, pila bat? Noski, bestela ez genuen egingo sufrimientoa, bero honekin, ez basaigu gustatzen bai, logiko. Egia da, horrein duen kriston beroa, Nik uste batukada bukatu behar dela Argai baian. Nigatik, bota gaitezke guztik Argai baira, osea, nigatik ongi. Nik uste bai, hori zan datekela plana, ez dakit zein den... Bai, ados, zai ez du. Oie, Argai baitik botako gara, gero? Bai, Bai, noski bai. Miguel, nor da Miguel? Baina Miguel animatuena da bai. Miguel animatuena, pues venga. Nik uste egingo bar dugula buelta berdina, baina gero Argai baien bukatu. Bai, nigatik ados. Venga, bai. Venga, pues hola egingo dugu, gaizkazu ere, ezta? Venga, pues, guazen. Gora San Fermin. Gora San Fermin, noski bai. Vale. Bueno, bikote, zer San Ferminak? Oso pozik, bai. Iruñakoak zarete zuek? Iruñerrikoak. Berriozarkoak. Begira, berriozaren dugu xaloako platoa. Gora xaloa. Gora xaloa eta gora berriozar. Zer modu egon zarete Baskarian? Oso gustora, bai. Oso onako bainena. Gainera veganoa zela esan didate. Bai, guztiontzako, bai. Aukera, bai. Eta orain zer zoazte, bingo travestira? Aian. Bai. Maravilla, eta zer da geroko plana? Uztut elektro-txalanga bat, herrikon bada, ez? Seietan? Badago, seietan txalanga herrikon begira, zekien? Bai, eta gero baditugu kontzertu batzuk hemen, o plazan. Hori da ganibet, ez? Bai, zinez ere bai, uste dut. Zinez, egia da, gaur dago, bai. Eta beronekin zer egiten duzue? Ura asko dan. Tarteka ura, bai. Burua iturrian sartu. Itzalpetan oso gustora, bai. Bai, mangerak baldin badaude hobeto ere, bai. Mangerazo. Eskatzen duze balkoietik ura hoez. Zeian bezala edo, hori gurientzako, hori guretzatez. Zuentzatez. Bakarrik iturrian botazatu bai, baina balkoietatik ja ez. Hori da. Daude jan maia, claro. Ongi. Oye, pues oso ongi, pasa? Berdin, asko izutatu. Agur! Bueno, zer modu San Ferminak? Ongi, oraingoz, ongi. Egunero joaten zarete lan jito moduan jendea laguntzen eta edo? Bai, 9 egunak. 9 egunak topera, eta nola dago giroa? Nabari da pixutxua edo ez? Ba, bueno, lehenengo egunak izan ziren nahiko indartsuak, baina orain, lasaiago. Bueno, gaur dago, hemendik janari bat hortik, baina... Bai, Baskari bat, hortik horri izan da beste bat, eben gero jaleo sortatzen da. Bueno, batzutan bai, nahiko txo. Eta zein da zuen funtzioa, jende asko izaten dugu, baina zer egin behar dute zehazki? Ba, depende. Gu berez gaude hemen, eta egun behar gara, hemendik mureia guztietan, jendea ikustenea ez egiteko salto, hori ez erortzeko eta ez mine egiteko. Piskat zaintzen, ez? Jendea zaintzen, alde moduan. Bai, beraiek ezin dutenean, guk egin behar. Eta gerratu zaizue zerbait, horrela egun hauetan interesgarria edo? Guri ez, gu lasai. Bai, baina beste batzuei bai izan digute, baten bat
Salto egin duela. Bai, eske atera da, salto egin duela, eta hartu izan diotela grua batekin, eta Bai, goizean izan zen, eta hori kontatu digute. Baina, bueno, gure txandan jendea lase dago, así que... Arratsaldean zaudete zuek. Bai, 3:00 11:00. Eta bero honekin zer egiten duzue? Nola mantendu? Ur asko, eta, saiatzen gara... hori, hemen, atzo daiten atzuan. Itzalpean, Bai, baina, bueno, egon garenez, saiatzen gara. Eta baduzu hasiera disfrutatzeko zuen rato libretan, no ez? Justo hemen, plazan pasabar garenez, kontzertuak daudenez, entzuten dituzue. Bai, saiatzen gara pixka bat antzatzen, pasatzen garenean hemendik, eta, bueno, ongi. Ongi, pues oso ongi, disfrutatu Sanferminak zuen modura, zaindu jendea, eta segi, hola. Mi esker. Zuri. Bagoa Xaloako kartoia hartzera, bingo travestirako. Herenago Divina Komedia, Albina Stardust, Popera, eta esan digute Xaloako kartoia izango dela jabazlea, así que espero baiet. Bueno, bikote, nola dijo azte Sanferminak? Maravilla de las maravillas, lanea, baina baita gozatzen maitea. Bueno, berdin, gu ere berdin. Ikusten zaizu gozamen aurpegia, bai. Ez que garrago pixkan dekatuta, baina gustora egoten gara, altxan. Azkenan ere guaia da, gero jendearekin egotea eta grabatzea eta ikustea, eta guai dago ere, bai. Hori da. Eta zein da gaurko plana, a ber? Bingo musikatua, sari izugarrien sakabanaketa eta gero siesta. Maravilla! Eta bingo musikatua orduan jendea azten da altzatzen eta hemen, sortzen da giroa. Ikusiko dugu ze gaur egiten duen beroa. Eski igual jendea ez animatzen ez da altzatzera ere, baina bueno, guztiatuko gara. Vale. Hombre, nik uste jendea hartzen duenan kopa eta ja, como que guztia berdin zaio. Claro, ja behin animatuta daudenean, ez, ja animatzen dira denetara. Hori da. Oye, maravilla, eta siesta non da? Akiteagatik. Siesta da eventu pribatu bat, bakoitza berezia. Joan, uste zuen igual gonbiatuko gintuzuela. Bueno, igual, agian zu bai, zela lagunak, osea. Guai. Oye, pues super ongi pasa, aia irabazten dugun. Bai, ez galdu saria, dela, vamos, espektakularra. Espektakular la bomba. Guau, musu bat zala telebista. Venga, musu bat zuentzat. Bai, pues bizan daiteke. Ikusten zaitu zegoeleku guztietan, Ja, bale. Daudea zerre gurekin, gara pesada batzu. Ez que lan gehi egiten duzue. Egia da. Baina kobratzen duzue ondo. Bai, urrengo galdera. Bai. Eta, ber, zer modu, zer dago gaur? Ez que hemen ikusten dut jalpetan eta mandia zuek kriston inbidia. Hombre, normal, hemen itzaletan bingo travestia. Keregarri planazo. Planazo, baina karo, gero dantzatu behar dugu, suertzen da dela. Claro, hori. Dantzagarria. Zenbaki abesti. Eta altxatuko zarete, edo... Noski, horretara etorri gara. Obvio, pues orduan hemendik editu behar gara, Porque jendea dago, pixka bat... energia gutxi gina, 5. eguna eta kriston beroak. Nabaritzen da, egia da jendea badagoela pizkat goibel oraindik, baina gero... Sin más, de aquí para arriba. Bai, aldapan gora, ja, Beti. Bai, ja hartu dugu karrerilla aurreko egunetan eta orain ja gora. Hori da, oraindik oberena datorkigu. Ui, zer da oberena, konta eguzu? Kontzertuak, gaur arratsaldean zinez, emez, Karagarria, Ganibet, planazo, zote kristo energiarekin, zu. Bai, gaur egin dugulo. Bai, deskanso hartu genuen. Egin duzue hori erdiko, Hori da, bai. Erdiko paradika, hori oso garrantzitsua da. No, eski kanpoko jendeak ez daki hori egiten, baina eski mengoak garenok badakigu. Hay que ser inteligente. Bai, hori da, inteligentzia erabili behar da batzutan. Bai, hori egia da. Gutxitan, baina bueno. Gezurra da, gezurpe inteligentzia. Ikusten zaizue, horregatik etorri naiz. Manekielako zuek inteligenteak zinetela, eta saltxerak ere. Hori bai, saltxerak batez ere. Saltxa guztietan, hori beti. Oie, neska, disfrutatu, ongi pasatu. Kami esker, berdin ikusiko gara. Eta alba duzue gutxi gastatu. Bueno, alba da. Zaila.
Animo! Venga, va! Guazen! Badakizue, imaginatu dut nola funtzionatzen duen bingo bat, Ba. Baldin baduzue, zurotxoa egin, linea baldin baduzue, linea oiukatu, linea bakarra dugu, Bai, behin linea bezu denean, ja ez dago lineari. Gero ja bingo, para que se lía, bai. Ongi. Guazen ere barekin, venga, va. Bingoa euskalduna izango da. La que no sepa euskera, que busque ayuda. Hori da, hasiko da. Euskaltegi bat dugu ondoan. 81 bat. Lehenengo zemakia, xaloako... 78. Da 0, venga, va. 2-0, ez. Bai. Bederatzi. Venga, nola ditu baditu bost, ja. Nola? Ai, hori ez da posible. Venga, va. 33. Iru. Ez, zuzutu ez. Fatal. 59. Berrogeita hemeretzi ez. Eta venga, urrengo bola zubidoiarekin dator. Ai! Gizon, marcha, David! Guzti eratu zuen, penota, plata. Venga, va, jarretuko dugu. Ondian ez eitzado, igual ez tongo, Igual ez tongo. A ver. Linea egiaztatze prozesuari emango diogu orain hasiera. Eta dio horrela. 19, bai. 30, bai. 59, bai. 76, bai. Eta 87, bai! Zuzena da! Aia, ba! Zorionak maitia zeizan dakatzu. Zer? Zeizan dakatzu. Adur, noiz bait irabazi duzu zehoza? Gutxitan. Bueno, gaur beste gutxitxo bat irabazi behar duzu. Hau da zeure zaria beroa hobeto pairatzeko. Koralduna! Horixe da! Mi esker Adur, txalo Adur! Urrengor arte! Bueno, linearen irabazlea, zer moduz? Ondo. Ongi, pozik, zer eman dizute, a ber. Hombre, super polita. Gaurko egunerako primerakoa. Primerakoa. Eta nola da horrelako zerbait irabaztea hor jende guztien aurrean jartzea? Gutxitan zerbait irabazten dut, osake ondo, dena ondo, bai. Eske zaila da, ni, begira, hasi naiz eta begira, bizen baki. Bueno, jarrai dezakegu, jarraituko dugu, Bai. Bingo kantatu arte. Hori da. Eta gero gauer arte baita ere jarraituko dugu. Baita, eta gauerako ere, a tope. Tia, eske, maravilla, berro gautitzen duzu. Ole. Maravilla. Oia, Adur, pues zorionak, eta ongi pasa. Berdin. Vale, ongi zan. Agur! Nola dago nerea bingoaren movida hau? Atope gaude, oso... Atope zaudea. Bai, oso gustora, bai. Baina urduri ni ere, eta ez zer tokatu. Oso zenbaki gutxi, atera dira. A ber, sei bost. Ez dago modurik, mira, irabazi du bingo dela. Zorionak! Oye, premio gabe geratu gara baina pozik. Baina gozatzen berdin, osake ongi. Gainera izalpetan hobeto. Bai, hobeto, kristofera egiten du gaur, osake hobeto, bai. Zein da gaurko plana, bingo eta gero? Bueno, bingo eta gero elektrotxaranga bat dago... Herrikon, Herriko aldean. Eta, gu bihar lan haukagu, ordu lasai, baina, gozatzera. Egon gazarete, arratsalde pasa eta gero ja etxera pronto. Hori da, bai. Bueno, pues primeran. Oye, disfrutatu. Eta, atzeman dioten. Nahiko zenukete horrako zerbait, en plan, lumadun abaniko bat igual... Ongi. Zagit ezagutzen zenuten tipoa, baina lumadun abaniko bat orain da de lujo. Kriston oparia. Kriston oparia. A ver.
65, zuzen, eta 74, zuzen. Oie, gaizki baldin badago ze humillazioa, Karo, horrela higo eta gaizki izatea ze humillazioa. Baina, bia ze pozik dagoenezka, haupai! Gero elkartatuko dugu, en plan, gero aterako da famatu moduan, hartuko dugu eta ea zer dioen. Bai. Zuek ebengo bazaret, Iruñakoak? Iruñakoak, bai. Zagoan bizitu zuen San Ferminak topera, Bueno, bai, saiatzen gara, saiatzen gara, gainera urten kriston egitaraua. Kriston egitaraua, bai. Primera, oso gustora. Oye, pues disfrutatu, ongi pasa, eta bihar animo lanean. Venga, agur! Aizu. Linea edo bingoa irabazi. Linea, baina linea bakarra zegoela. Bigarren linea. Eta nila honekin jaia, oizkizu kasori egiten ja. Begina ze gaizki, ezketakit. Ez dut bingoen esperientzia. Zuzaude pasional bingo, Bai, ez que gustan zait pilo bat bingo. Joaten zara Iruñeko bingora? Ez nahi zain ludopata, Bueno, noizbeka plan alternatibo bat izan daiteke, Bai, baina pizkat ludopatia ez dago ondo, Ez ludopatia ez dago ongi, ekipo ez dago ongi, baina lumadun abanikoak bai. Hau da maravilla, osea, zer da hau, ez que gatzen zaizu de lujo. Hau gauerako ikusiko zu, Bai. Zara zara guztion inbidia. Hombre, la más divina. Zaude jarraitzen, claro. Zazpizero. Ez aiatzen. Ongi pasa! Hidratazioa behar dugu. Nola dijo este San Ferminak? Ondo, zanaetetan egun gutxi ata. Ja! Bai, gaude, aldio. Ja, grabatzen gaude, ja, bai. En directo, zer modu San Ferminak? Ez da directo. Vale, ba. Ondo. A ber, aurten egia esan oso gutxi ata naiz. Bi egun orduan freska nago. Fresko. Iruñakoa zara? Ez, Austarra. Baina, bada txantrea antzoa infusion kuadrilla bat, adopta bite jatela urtero, eta diru laguntza jasotzeu Gipuzkoar bat adoptatze bali maizu, diru laguntza mateizu ez. Zenbatekoa, jakitarrez. Ba, 10 arte txupitoa garratiz izaten dira. Benetan? Noski, adoptatu Gipuzkoar bat zure kuadrillan. Zimaz, egon nintzen bizitzen Iruña, txantrar batekin aspaldi, eta urtero hainaiz errepikatzen ja barran hau, eta listo. Esan duzu, Iruñeko esan esan duzu txantreakoa. Bai. Txantrea Iruña espaliz bezala. Hor dago debatea, Karo, beraiek txantrearrek sentitzen dira, eta gero beste asunto bada. Tia, txantrea eta antxoaineko kuadria fusio bat, antxoain. Hori egia da. Bakoitzai deitu bertzai, bere izenarekin, Takitxo, eta resetatu. Hegemoniari bazterre eginez. Eta zenoleko giroa dago hemen bingo travesti honetan. Ba, bueno, oso ondo. Hauek ez dira bizkaitzarrak, bai, bizkaitzarrak. Bai, bueno, Divina Komedia da Bizkaia. Albina, atzuzta hauek? Albina hemengoa da, Iruñakoa. Eta bestia, arratsaten handago, arratzen mondrago. Gipuzkoa. Hori, pues Giputxua da. Hortxe, deba goiena, bai, Gipuzkoarrak. Ba, hor dago, eta... Bez? Nafarra, Gipuzkoarra adoptatzen, fijo diru laguntza jaso du. Bai, horregatik dago hemen. Xalon ere batzutan dago, eta xalon ekatzen dugu ere Divina, hori, diru laguntza eskuratzeko. Hori da. Oie, ba, zein da gaurko plana, kontai guztuz egingo dugu gaur. Ba, gaurren atera naiz txantreako batekin da, berez herri bazkaira etorri behar genu, baina tiketa gabe gelditu horrea ordu nindeu Gipuzkoarrera pintxopote bat. Eta, bueno, orainen bingoa bukatzen danean joango gea herrikora, ze gure lagun batek elektrotxarango baten kantatzen du, azike herriko joango gea. Eta gero baia, giroak esaten diguna, jarraitzea. Guztia joango zarete herrikako elektrotxarangara, Egon gara guztiak egiten eta bazoazte leku berdinera. Ea nola sartzen zareten bero honekin. Ez gara sartuko, kalean. Baina kalean ere, Calle del Carmen nahiko estua da, Bai, hori, baina izala mantentzen balima da, ez gara kejauko. Hori egia, zertareko kejatu? San Ferminetan ezin da kejatu? Ez, eta batez ero porreta malima zaude ezin da kejatu, ez. Maravilla. Eta bingoa zer motu irabazi duzu? Badakazu kartoia? Emango izan dide kartoia, ez que xaloko kartoia ez du irabazi. Nik ja ez dut nahi kartoia.
Venga, ba. Ez hartu kartoia. Que va. A ver, Gipuzkoarrek sorte. Aditu 50. Venga, dale. Claro, es que ves. Ez dugu. Ezin gara, egon, no esaten da ez. Zortzi, berri. Zortzi! Zortzi, Jesus, bizo. Baina, Juan Balgara guztiak batera egiten? Ez, hau kartoiak eta. Guk ez bezerri irabazteko, baina, bueno, parte hartzia da baloratzen dana. Hori da, talde lana gainera. Bai, hori da. Oye, pues, animo equipo, ongi pasatzen da. Animo zuei. Horazu. Vale. Bai. Divinak begiratuko du, hori ez zer esan gabe. Bai. Bada espada. Bai. Ez que oso mantxo naia. Ok. Hau ere, bai. Hombre, ez que... Tentsio puntu bat, Bai. Me llevo 3. Bai. Lehenengo bingoa! Zuzena da! Bueno, ondo esan dieko da, Eta bigarren bingoa albina dabil begiratzen ezik eta ardauko pixka da gehiago. Eta bigarren bingoa... Zuzena dare! Riki, la-la-la. Riki, dutxan da barata. Urra parekin. La-la-la. Riki, la-la-la. Riki, dutxan da barata. Urra parekin. Arte konja. Dasa moitu, burua guzti, iguzi, garbitu, ilbozatiti, gira. Mesedez galtzaileok sartu zauen kartoiak modu ordenatu batean, zabor poltsa batean. Ikurbila, mugitu beti, Ionietan, bukaera, ez dago gaizki. Txalala, riki, txalala, riki, dutxan da barata, urro parekin. Txalala, riki, txalala. Bingoa ospatzeko eta amaitzeko gure ideia zen pertsona bakar bati hau guztia ematea. Bai. Baina erosi ditugu kartoiak Amazonen. Eta hori gertatu da. Bai. Baina bukatzeko eta jantzi, noski, derrigorrezkoa da. Gu jantzi gare. Bingoa bainik izan da, cariño, que minimo. Claro. Bukatzeko eta luma aldarrikatzeko guztiok egingo dugu abesti bat, bale? Ai, ama! Koreografiarekin, bale? Pega ba, denak dantzan abesti hau dela plumofobia! Gora jogurina borola! Te imaginas un negro, un baño sin espuma. Eta ez joan badugula beste zari bat! Itxaron! Sin vida. Pega ba,
Corazones y plataformas, sin reinoras y sin divas. Déjame ser tal como quiero ser. Venga, va, marihuana y se da ser. ¿Qué más te da? Es que no ves. Venga, coreografía, Pero te digo que no más plumofobia. Acaba ya con esa vieja historia. Y grito no más plumofobia. Que me angustia, que me agobia. Te digo que no más. Y grito no más plumofobia. Que me angustia, que me agobia. Te imaginas un mundo haciendo gestos y palabras, los nervios, gracias. Sureama, la voz. Donde Todo Sureama. Bueno, no más. déjame ser tal como quiero ser. Vaya con esa vieja historia y grito no más homofobia. Que me Eman eskuak. Hau da estaldi garrantzitsuena. Egin behar dugu horrela, bale? Eta, klabazela! Gora numa emauzi jendera bakean! no más homofobia. Venga, bikatzen dira! Te digo que me angustia, que me agobia. No más homofobia. Bingoaren etorri, irabazleekin hitz egitera. Bikote etorritzaletara. Bingo bikoitza, nola izan dau? Ai ba hor! Ongi hau, da ez? Oso ongi, bai, gustora. Gustora, baina, karo, pixkat igual lotxa hori gotzea. Hombre, pixka bat, bai. Ikasi duzua bestia, no más plumofobia, acaba ya. Polita, Bai, gustora, bai. Gustora gontzarete, bizarete, bai. Baina utzi duzu jantzi guztia? Bai. Eskatu digute. Bai, eskatu digute. Eskatu digute, ojo, nina nuen peluka jarri. Ez, haientzat ja, urrengoentzat, ja. Urrengoentzat, uste beste sari bat dagoela, Uste baiet. Zein da beste saria? Zein izango da, ze uste duzu, A ver, igual makillajea. Ba, izan daiteke, oye, pues primeran da zorkigu hori, baita ere, porque San Ferminetan gero izerritzen guztia eta daukagu como derretido, guztia. Eta zein da gaurko plana, orain bigo eta gero? Bai, sobre la marcha. Baita ere. Ja, ikusiko. Zerbait atera, ja. Ba, energia kentzeko, hor pixkat hidratatu, energia kendu, eta gero... Ja, deskargatu eta ikusiko. Ez que ez da beti bingo bat irabazten, ez? Egunero ez da bingo bat irabazten. Ez. Denengoan, identzat lehenengoa. Bai. Jarraitu barko duzu orain, Iruñeko bingora joaten edo. Ja, egunero, ja. Claro, egunero, jakastu dugu. Ez. Autobainik delako, baina, zino. Claro, doainik eta gero zuzu bideoa irabazten, orduan, karo, ez duzu urrengo bingorako, Claro. Hori da. Hori da. Eta mengo ez da, Iruñekoak? Bai, bueno, ni bai. Zu bai. Doni bane. Herriberakoa. Doni bane eta Ribera, nongoa Herribera? Kaskantekoa. Kaskantekoa, eta euskeraz, non ikasi zenuen zu? Ikastolan, argi ikastolan. Begira, handago ikastola bat ez neki, Bai, Konteia zen. Bera zegoa, ez animada. Claro, bai, ez? Oie, eta ezaguten zineten noa, Ke ba, ez. Ezagutu gara orain. Baina orain ja betiko, egin duzuen dantzarekin hor egiten duzue horrez, lotxa gehi lotxa da, como unión. Ja, vamos, lagunak betiko. Betiko. Oie, pues disfrutatu ongi pasa, eta gutxi gazta galbaldin baduzue. A ver, bueno, mi esker. Ongi zat! Ale. Agur! Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana.
Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com. Ahí va, bueno, ikote! Zinezen kontzertua gaur, gogoak ala ez? Bai, urduri baina gogo asko, bai. Hemen gaude, zinezen bi show womanekin, ez? Bueno, show! Eta gustora, saiatzen gara. Baina San Fermitaren ikuste izango zuela kriston giroa, ez? Hori beti laguntzen. Bai, laguntzen du pila bat. Gaur gainera izango da nahiko giro familiarena, lagunena, orduan. Gainera, euskal gazteria, ongi. Da, lehen aldia jotzen zuela San Ferminetan? Nire bai, zenengoa, bai, denona. Ze guai, eta zein duten txatzea, gainera hemen iritzen erdigunean. Bai, eta erdigunean, pues, nahiko urduri. Eta orain baita, baina gogo asko benetan. Eskertzen dugu asko, pues. Bai, gurekin. Eman digute... Kontatu izana, azkenean. Bai. Hemengo jendearekin gainera ere gazteluen parantzan ere bete dituzte inguruko, abeslariekin ere, ez? Orduan izan da, nahiko San Fermin interesgarria. Berez, Euskal Gazterentzako nahiko San Fermin politak, ez? Bai. Kontzertak eta zaren ongi, bai. Eta juerga asko edo gutxi? Asko! Bai, eta hotxa nahiko ondo dituzue orduan. Pribak. Bai, horrela, Bai. Estela, gara hotxik galera mogu izatekin. Eta izotik abeaten duzue o izotekin? Ez behaten. Ez duzue edaten? Ai, begira ze ongi? Temperatura honekin izotekin, baina... Estela, ez dara. Edo ura. Ura, asko. Hori horretatzen ditu, Bordak eta. Baituzu horrelako rituala, katzi baino lehen? Bai, beroketak egite ditugu eta, botila batekin. Bai. Pues oso ongi. Bai. Pajita batekin, no? Bai, relako batekin. Bai. Interesgarria lego hori grabatzea, ez dakit hemen egongo garen ja, ordu horretarako. Bai. Kontentu baino lehen egin kontentu horretik. Oso egin, disfrutatu guztia eman, eta gero jarraitu San Ferminetan ala tope. Bai. Venga, bikote, ongi izan. Más o menos bakarra gartu da deguna. Dela, Albina eta Albinaren kamiseta, Ai, ama! Oin bingua irabazia batzen kandida hau, ikauta. Ditugu, iruztaia. Orain, hartu txauen erakutzi. Galtzaile guztiak erosi dezaketa kamiseta hau eskuragarri dagoentzako guztietan gurekin guztiekin da Instagramendik ez dakit, zio zapatzen. Baina, bueno, bai ez da. Zer esan nahi publikoari? Eskatu nahi gertaz kamina teknikoei, que igual, pastoarekin, no, baina, honen izbide. Flipa baintzara. Flipatu nahi. Baina, arrisku horrek ekarritektu horren irabaztera. Eta zeuzion maitea. Entzunire kanta, Spotifyen, bezerein, topitan super famatua naiz, bete, entzun nire kanta. Beste bat inuzu, edo no. Bueno, Albinaren temaz honekin, agurtuko ditugu bingoaren bigarren irabazleak. Eresan irabazleak. Irabazleak eta oso pozik, eta behituzi. Erakutsi. Maravilla, gainera... Honek egiten dizu lukuzi bat, Honekin eta bakeriko atzuekin jabaduzu, gala... Total. Outfita. Eta eman dituzun polbito horiekin baita ere. Bai, igual pasatu naiz pixka bat. Guapísimo. Izpilu batean eman dezake golpe bat eman didatela, baina bueno. Ez, nabaria dela Luka. Gainera zoazte, a juego. Nik jarri dut ilegorria espezifiko San Ferminetarako. Wow, hori da topena. Travestismoa, hemen txe. Filmatu hau. Pose batzuk. A tope, hau entzungo da, a tope gainera egin duan, hau. Bueno, ekipo, eta nola da bingo bat irabaztearen sentsazioa?
Ba, behitu, egon gara hor... Gara, vamos, estu, Osea, laguntasun guztiak bukatu dira. Aztu ditugu lagunak, bidean aztu ditugu lagunak. Egon zarete hor a tope, kompetitibo... Sariaren hor, osea, sarirako galtzen ditugu lagunak, ezagunak, eta bai. Bai. Baina, bueno, funtzionatu du. Funtzionatu du, egia zak. Funtzionatu du. Hemen ditugu lagunek ematen dizute kamiseta hau ez. Bat eta bi. Eta ez zuen hartu igiordea, nik nahi nuen igiordea proba. Baina hor gelditu da, Hartuko dugu. Horrela, agata, sartzen baldin manaiz, agata. Bai. Horrela, kamiseta gainean. Beltza, ez da izu. Zan daiteke, Lo que pasa, travesti bat ilapurtza ez dakit ongi dago. Ez, lagunak dira gainera, Adina eta Divina, orduan. Baina uste emango diatela. Guk esan dugu sari baten eske ez ditugula lagunik, orduan... Egia da, baina haiek ematen dituzte sariak, orduan? Orain dira Olentzero eta Mari Domingi. Baina, bere eskuzabalak, oberenak. Olentzero eta Mari Domingi, Irene Monterok, nola nahi dituen Olentzero eta Mari Domingi, osea... Como nos echan estrógenos desde el cielo. Eta, jazta, zetan duzue hango jantzen detenean? Zuke zauturea zer izan da? Eskatu ez barkamena teknikoeri. Flipatu naiz basoarekin, eta klaro, erori zaiek alimotxo guztia gainean. Jarri du jokoan herri San Ferminen etorkizuna. Bai, barkamenak eskatu nahi ditut mundu guztiari hemen. Kamiseta ez ditu inorkentzen. Baina kamiseta hemen. Oia, jarriko duzue kamiseta edo ez? A ber, nola atera, egin behar duzuen lukito bat. Baina flowarekin atera behar da, ez? Txiki? Bueno, en plan baby tee. Claro. En plan crop top. Jarriko ditu zure beta horrekoa, mientras. Hau zure lukaren zaz. Hau dela, iztu. Hori da. Bueno, nik egin más en plan Billie Eilish. Eta beta horrekoa jarri behar dituzu. Claro. Oye, a tope. Haze lukazo. Modeloak, Kontrolatu beharreko modeloak. A ver. Albina. Begirazte modelo dituzuen. O sea, huevo rialderako algo, Una niña de pelo corto y una... Hombre, noski baiet. Nik nahi dut igiordea jarri, Divina. Ekarriko diazu igiordea. Hala! Etorri da nene gana. Bueno. A ver. Bueno, Xaloa Telebista. Zuzenean. And if I fly, or if I fall. Eta zure izendraga badago? Bai. A ver. Eri Txirla. Ole! Eri Txirla. Bai. Lortu dut, ekipo. Nice. Eta lehen bigarren peluka, hau. Ez du inork. Oye, equipo, pues, gora San Fermin eta gora zuek. Gora San Fermin. Eta gora travestiak. Bueno, bukatu da bingo travestia, eta bero honekin bagoaz beste nonbaitera itzalbila. Bueno, y este año es el aniversario de la Igandea Charanga, así que también homenaje a la Igandea Charanga, ¿vale? Sí, que sigáis muchos años más. No está muy bien escrito, ¿eh?
Bai. Zer egiten ospatzen hor? Bazkide eguna genukan gaur, Uztaiak 10 egiten dugu den beti bazkaria, eta orain batzuk joango dira zezeketara, eta zezeketara ez goazen askok, geratuko garapenean kontzertua ditugula. Oye, maravilla, ante kontzertu daude gaur? La maldita musa direla bertsoa jotzen dutela eta oso giro polita, así como enbidatzen du jendea alegriaren. Oye, pues primera, alternativa antitaurinoak ere egin behar dira, Ez pentsa peñako guztiak taurinoak garenik. Seguro ez, seguro ez. De hecho, Federazioen Peñaren presidentea orain antitaurino moduan atera da, Bai. A nivel personal hori, jende asko gada horrela, eta gero pues, gero bakoitzak egin izan nahi duena. Ba, disfruta, tu. Vale, bi esker. Ongi pasa, eta goa San Fermin. Gora, gora. Badago jotzen danborra a tope. Nola duzu izena? Nola? Eki. Eta zer gustoko duzu danborra? Zenbat gustoko duzu danborra? Asko ikusten zaizu. Txarangero izango zara heldutan? Txaranga batean joko duzu heldutan? Igual helduagoa zarenean agian bai. Bai. Ari zara entzaiatzen ari zara? Ez zaude entzaiatzen ari? Ez. Zer zaude egiten? Zein da gaurko plana? Egon zara bazkaltzen? Bazkaltzen familiarekin egon zara? Nekatu zara eki? Ez zara nekatu? Zer? Matxieta itatzi. Matxieta itatzerekin bazkaltzen, eta gustora, ez da? Oye, pues jo danborra, segi jo danborra jotzen, Equipo, no lo dijo San Ferminak. Oso ongi, formarki gaur lasai, eguraldi ona eta gustora, hemen unikapenean. Hemen hidratatzen izoztara izadaten. Horixe, bazkaluta gero, pues hori, kubatika. Eta lasaiz, bero honekin bestela, eman ditu... Bueno, bero honekin eta ere, pues hori, 6-8 gorra eta, bueno, orain pizkoa deskanso eta bihar lana. Hori nabaritzen da. Hori da, bai. Eta giro, primerakoa, ez da? Bai, oso ongi, orain lasaiago. Jende gutiagorekin nobe. Gero, badatozte ere urrengo asteburuan frantsesak, Bueno, ez da, ekit, Baionako festak. Egia da, Baionako festak dira. Ja, bihar hasiko dira, orduan ez dakit, iparraldetik eta ez dakit asko etorriko dira, bene, buena. Egonen gara guztiak hemen. Hori da. Oye, pues ongi pasa, eta goda San Fermin. Eskerrik asko.
tipo, zer? Segoviako zara? Nongoak zarete zuek? Iruñekoa. Iruñekoak. Jaranakoa. Jaranakoak, ikusten zaituzete. Eta zezenketara joaten zarete edo ez? Zezenketara ez. Gu gainera gure eguna zela, paella egin duguan Santa Ana plazan, eta gero egin dugu gure argazkia eta bar, gero hemen zizikatzeko. Que guai. Eta guk ez gara joan zezen plazara, baina beste giroa egingo dugu. Hori da, alternatiba beti dago, bai, bai. Egon gara baita ere alegria peñakoekin. Bai. Eta gero eta gehiago, bira ze guapatera den. Erakutsi kameran, erakutsi bida. Gora andoain. Gora noain kozaratu? Andoain. Ez, baina gero eta gehiago, peñakideak ere egingo dugu beste gauza bat, zezen plazara joan baino. Claro, ez que behar da, Bai, gainera jendea eskatzen dute beste giroak eta beste gauzak, ez da? Hori da. Denorentzat. Denorentzat, hori da. Euskaldun berria nahi. Euskaldun berriak behar ditugu. Eta gainera mintzazaleak, ze batutan txarrak ez dut hainbeste hitz egiten, eta berriak zorete hor fresko. Bueno, eta zu zer moduz? Ni primeran, hemen lanean, baina gustora, ambientikoan. Gainera begira, Jaranakoen kolorearekin. Guro kalorea, Urdinez, bai. Urdina, noiz bai. Hombre, urdina da super top. Eta zein da gaurko plana, Jaranan egon ratu osoan edo aldatzen zarete? Normalean joaten gara, peñaz, eta gero bai, harrerara, edo ikusiko dugu, zer ateratzen den. Ez dakigu oso ongi. Zer egin, baina zerbait ziur. Seguro. Eta hemen nahazten zarete guztiak ez, berez handoan doaingoa, etorri. Bai, baina jaranakoa da ere, bai. Jaranakoa, baina doaingoa, eta nola bukatu zenuen hemen. Eta izan gatik. Iruñakoak dira? Bai, claro, bai. Ani jaiotez, naiz ya, antes del registro, ya nintzen sozioan. Jaranakoa. Bai, egitan. Ze, guai, ez alia, registro zituten? Euskeraz bakarri, barkatu. Jaio berri ja nintzen sozioa, eta orduztik hemen. Ze, guai. Eta Iruñera torrozara mai? Jodeu, bai. Ze, pesetaz apartu, zatezu? Bai, asko. Azkenen, hori, txikitatik hemen da kuarria haukat hemen, azkenian da topera. Espeziala izan behar da, Peñero batentzat Sanfermina. Hombre, bai. Da guztiz diferentea, peñakoa izan oez, da guztiz diferentea. Bai. Da, claro, Iruñako jendeak eta esaten du, peñakoak ez dianak eta esaten dute, en plan de, yo quiero ser de la peña. Da, gudako hau, ostian lista, Itxaron de lista, bai. Guzti asko gainera, Jende pila bat, eta lo puto mejor. Eta duzue privilegioa gurasoak peñeroak direnak? Osa, badute privilegioa sartzeko? Bat, osaba. Ze, privilegioa ze. Bueno, adibidez, lista da. Txiki, eta ja, sozio txikita izaten bazara, ja, 18 urte beteko, eta gero, ja, pasatzen duzun sozio hondi izateko. Eta bestela, itxoin behar duzu lista. Ez zupatzen la entrada hori. Digara, 500 euro edo ez da izan bada, baina... 500 euro sarrera? Ez dakitzen bada, baina horri inguru. La lei! Hori gure peñan, baina beste peñan agian gehiago edo, bueno, peña bakoitza bere estatuatua eta bere... Osea, baina ni, hemengoa baldin manaiz, Jaranakoa baldin manaiz, eta alaba dozeme bat baldin badaukat, ja, bera izan daiteke lista itxaron gabe peñeroa. Bai, txikitatik sartu ezkero, bai. Harrituta, eta gero ja, 18 urte beteko eta gero ja, handia izango da. Begira. Oye, pues, interesgarria, baita, jerarkia, Nahi duzu, Hemen da, ni Jaranako katu dut, bai. Oye, mi esketa, gora Jaranako de San Fermín. Hombre, noski bai. Eta gora Andoain, eta gora Iruña. Etxoin. Que saben euskera mucho. Orduan, lanean zabiltzate? Bai, lanean gabiltza. Gustora gainera. Gustora gainera, ni ere. Guk egiten dugu lanpioa, ostalaritzan, gero bai, garbitzen dutenak eta polizia, gehienok, baina ostalariak, gaizki. Zuei zabete topera, San Fermietan dago maratoi bat. Egunero gabe. 10 orduko txandak. 12 orduko txandak, bai. Eta bakaso deskantxo egun bat, ola? Egun bat, bai. Baina batzutan deskantxo, baina bestetan ez. Eta nola egiten duzu, zena zuen rutina? Aguantatzeko. Loin, lanea. 12 ordu, eta gero ja...
Eta aurretik zegire duzue, deskantxatu minratu osoan? Bai, bueno, pote bat hartu beharko. Burua errelaxteko eta bazkaldu haunit gainera. Hori da, bazkaldu haunit, erlaxatu eta gero ja maratoia. Azukre pixko bat, da lanea. Txokolatea, a ber goitzei, pixat goitzei. Hori da. Baina, bueno. Hemen gauz zaitezuek? Bai, Iruñekoak. Bai. Eta bizituzu San Ferminak beti ostolaritzan edo baitare egin duzue juerga eta... Ni San Fermin gaben hau duela 3 urte. Baina, bueno, hain dikan gaztea naiz, orduan urteak izango ditutu berriz ere atatzeko, baina... Hori da. Baina, bueno. A ber, zure kasuan? Nire kasuan 17 urtetatik lanean, ostalaritzan, ia egunero. Salimos del resto del año. Hori da, ez? Claro, egiten duzue koltsoia eta gero ja aurrera. Bai. Osa, normalean ez duzu eran egiten ostolaritzan? Ni bai, ni nago urte guztian taberna berdinan gainera. Wow. Bai, baina bueno, orain gauzak oso desberdinak dira San Ferminetan, jendeak uste du alduela egin nahi duena, ez daudela limiteik, eta jendea pasatzen da, osea, kanpoak, baina bueno, etxekoak ere los peores, Hori da, ez batzutan, prozesu egiten dugu kanpokoen mobidarekin, baina baita ere etxean, daukagu kriston ohitura ez, ja, exikitzeko eta, Etxekoak batzuetzen okerren portatzen dienak dira, bai. Eta zer egiten duzu horrelakoetan, baduzue zer egina? Musika kendu, eta guztiak, oe! Eta gue, haike kantar, chavales! Lasaitasuna bilatu, no? Azkenean, jendea joateko, pues, lasaitu, porque si no ez dago besterik. Musikarena oso ona da, teknika ona, nirekin funtzionatuko zuen fijo. Porque ni... Dugu pitido bat, 6etan, atatzeko gure jefeak bidaltzen du. Pitido bat jartzea, eta jartzen dugu hor, kristonako agudo bat, hor, altagozetan. Eta ordu jende azten da hor, karo, daude kastaina, eta azten dira horrela tapatzen, eta ez da horrekin ez dugu lortzen askotan joatea, Askotan ez dugu ez da horrekin lortzen. Batzutan ez. Eta azten gara, etxera gure momentua dela, baina gutan ez dut pentsatzen. Ja, erratzarekin hori mitika, Erratzakin. Eta gero atera eta txurro batzuk hartzera edo joaten zarete edo zeiten duzu, Baizea, etxera. Ja, denengo, etxera. Apartatzen jendea. Ja, en plan, horrela, Galtzen gara bidetik, pixka bat. Atzutan galtzen gara bidetik, baina... Juerga pixka bat egiteko. A ver, depende 12 ordutan, igual, gero, 13, pues... Ya está. Bai. Gure osten badimadu, bai, gaztela, Oye, pues ánimo, 5. eguna da, 4 falta dira, Haina dago, hoxe egin jeni, izketan. Animo, gora San Fermin eta gora, ostalaritza baita ere. Bukatu dugu gaurkoz, kriston eguna, kriston beroa, kriston giroa, eta hurrengora arte, bihar gehiago. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean.